Arratzaldeon txorien zen moduz, zen muzigor? Ondo. Aurrekuen kalabazakin bukatu ginen astia, ostiralean, eta gaur hasiko dugu astelena kalabazakin, be? Ingo dugu monografiko bat, ze inbiar ditugu pila bat errezeta kalabazaken. Kalabaza krema, kalabaza gurina, kalabaza tortitak, eta gero, denbora ematen badau. Kalabazak emon. Ez. Hortan zu igual aditua zara. Bai, jasotzen bai. Nik ematen ez. Bai. Eta, zin izango da azkena? Azkena, denbora ematen badau, ingo kafe bat, deitzen dela, oso famatua da, Starbucks eta olako Ameriketako kafe dendatan, deitzen dela, Pumpkin Spice Latte. Hau da, kalabaza espeziatu kafea. Hori da. Orduan, nola ingo dugu hau? Azteko, kalabaza krema, hori oso errex. Kalabaza zuritu, zatitxu eta labian 45 minutuz. Osten utzi eta irabiatu ingo krema bihurtu arte. Eta gero, datorren errezetetarako gorde ingo. Gero, kalabaza gurina. Gozogintzarako berez isadan irabiagailu batekin, gurila, kalabaza krema eta pumpkin spice espezia nahaztu. Eta gero, kalabaza tortitak, ingo arrautzak, kalabaza krema, esnia, esnegaia, ospina eta olioa irabiatuz. Gero, beste ontzi baten irina, altxagarria eta espeziak nahaztu, dana osagai likiduak bai osagai lehorrak gopor baten nahaztu, ore bat ein arte, eta gero sartakin bero baten, olio eta gurin pixka batekin, koiarakada handi bat jarri eta tortida kozinatu. Minutu bat alde bakoitzetik, eta gero, serbitzatu leike, astigar jarabiakin, edo lehen indogun gurinakin. Oso ondo. Bai, ez da? Horrek, zegeratzen dioneko, saltzeko honek dineak, nola da, hori Amerikan pelikulatzen egiten. Bai, tortitak, pancakes. Bai, pancakes, krep lodiantzeko bat, ez? Hori da intentzioa. Ondo. Hori da. Bale. Orduan, kalabazan krema itxeko oso errex. Hau, hartugu kalabaza, eta botako zau apur bat, olio apurtxo bat, olioa fina, fina, hori da, suabiagoa. Indartzen egia ez. Hori da, orduan, jarri geike hau, eta gero, hau naiz, eta ez erabili errez da hau itxeko, azkenean, behin pizten dauzula laba eta energia erabili biozula, aldozu jarri 2 kilo kalabaza, eta gero, erabilizuk gurosunetarako. Bai, ere izaztu, birrindu, eta gero uki birrinduta, eta esos gaioan gorde erabiltzeko beste errezetetan, Dibidez, ostiralian, gauen errezetia itxeko. Edo bestela, ezakit, aste honetan bebai, daukatolan errezetarik pentsauta kalabazakin, kalabaza herriakin, beraz, hortarako be gordeleik, beraz, behin itxen duzu, eta gero, aste osorako daukotzu, kalabaza edo kuia. Orduan, hau, labera, 180 gradutara 45 minutu, baina bakizun olakoa dan telebiztan ikasten gutxinaka. Dora monen poltsikoa esautu zu, ez? Bai, hori da. Eta hemen daukat. Ikusten zuzerako fin gabizen. Hori da. Orduan, hemen dia dau, erreta eta ostuta dau. Orduan, hau, filmaz? Sekurina egiteko gero hotza beharko genuke hori, ez? Hori da. Berua bota ezkero, ingo zan, desein, ingo zan ukurin guztia. Hori da. Orduan, bia dugu, almidoia egoteko, barruen. Eta guri hemen baino gehiagotan, kalabaza ero kuia deitzen ere ikusiko gaituzue, baina, egia da, bi asepzioak ondo daudela. Hor, sartzen basate iztegian, lehengo asepzio moduan kuia agertzen da, eta bigarrena kalabaza. Orduan, biak erabili aldira, eta betiko esaera gutxikitan ezautu duguna alabazan eta ez bazan, sarnedilla kalabazan esaten jarraitu aldugu. Gainera, alabazan da ez bazan, sarnedilla kuian ez da oso ondo jotzen. Orduan, kalabaza erabili alda. Hala ere, guk egia da, errezetak idazten ditugunean eta horrela, euskara zeilekoak eta eskatzen digute, lehen asepzio moduan, kuia esatea hobedala, gehien bat, Euskal Telebista iparraldean bekusten dalako, eta han iparraldean, agian kalabaza, ez dio, inungo zentzurik aurkitzen, da kuia erabili entzunagoa, ero gehiago erabili aldute, ez? Horregatik. Eta beste izpila batekin, agian zehazerbak, ez? Zehazerbak izango zen, asepzio lehengoa, eta bigarrena espinakak. Baina biak erabili aldira. Espinakak be erabiltzen dira? Espinakak erabili aldire, bebai barrengorriak ero txampiñoiak, arbendola ero almendrak, orduan daude erabiltzeko, eta gaina normalen jartzen du, hegoaldean almendrak, eta biak erabili aldie. Eta ero,
zenbat eta zenbat hitz dauzkagun, bueno, gipuzkoarre modu batera esaten dituzuna, bizkaitarre beste batera, eta gero arrasatekoak nahi dutena esaten dute. Ze ni gipuzkoarra nazen arren, bazkenian bizkaiera zitzen dut berba, beraz, basabien, gure gidoilari Julenek esaten zauen, berak ezakixela guk nola esaten ginen, ez, asteko egunak. Asterena, martitzena, eguaztena, eguena, barikua, zapatua, eta domeka. Bai, eta horrela hainbat eta hainbat hitzekin, ez? Bizkaia modu batera daitzen dio, Gipuzkoan beste batera, Nafarroan beste batera, Iparraldean beste batera, eta bueno, hori bada, ez? Pixkat euskararen aberastasuna. Ez eta gero badaukagun batua, pixkat denok ulertzeko, idazteko eta komunikatu ahal izateko. Bai, ze Julenek galdetzen zauen, nun hitz egiten da argien euskara, ez da, argixen, mutriko. Bueno, ez da hitza, ezkenian, egixa da, Gipuzkera eta Nafarroera, dala igual euskara batutik hurbilen dauzenak euskalkixak, ez? Bueno, egixa, Gipuzkoeratik hartu zutela gehiena, eta hor egongo zen bere burruka bere garaian, eta nondik tira, nondik ekarri, baina, bueno, kontua da, gaur egun, eta lehen garai batean esaten bazan hori ezin zala, euskaraz edozein karrera, edozein ogibide, edozein gauza idatzi ero, adierazi ero, erakutzi aldala, ez da inungo arazoriek, bauzkago mediko eta zientzilari handi askoak euskaraz idazten eta lan egiten, eta posible dela, edo zertaz aritzea euskaraz. Eta bitu, ni bizkaitxarra, euskaraz berbaitzen, bueno, ni gipuzkoarra, bizkaiaz berbaitzen, eta zu bizkaitxarra, baina apurat gipuzkera ni baino gehiago tiraten da zuen. Bueno, a ver, 12 urte bizan nintzen hemen, ni beti esaten nuen, ni beti nintzen momentu batean, neukala kuadrilla bat oihartzuko lagunekin. Haiekin gipuzkeraz ikeraz egiten nuen. Gero, nire lagunekin eta horre Durangaldian da, bizkaieraz ikeraz. Bai. Umeekin eta amakin da, bizkaieraz normal, zukera. Eta gero, telebistan, zeun, batuera. Horrein janaukan, kakanazte bat buruan enekiela, ez da zer esaten nuen, eta egia da, bueno, hemen Xabier Amuriz handiak esaten zuen moduan, telebista Euskal Herri guztian ikusten da, eta orduan, ulertzen du batuera hitzein behar dela. Naiz eta jende pila batek, badinotik gero noenean jente helduak esaten dit, zigor, zeatik ez tozu egiten, zeatik ez tozu berbaiten hemen egiten dozu moduan. Bueno, lana da, eta nik ulertzen dodalako, bizkairaz berba ingo baneuke, igual leku askotan ezein ulako ulertuko. Orduan nik esaten bat, oin lepoko mine dekot, zuen lepoko mine esaten badot, pentseko zuen mengo mine dala, baina lepua guretzako da, hau, bizkarra, eta olako zenba gauza, kaixo lastana, itxi lehioa zabalik. Da zer? Itxi, zabalik, nola nahi duzu lehioa? Ezkenean Euskal Gixabe lehundu itxi inbida ezkenean, hori zuek ulertzeko edo, bueno. Hori da. Ingo, zaiatzen gabiz. Orduan, behitu, hau da kalabaza kremia. Sin más, kalabaza herria eta gero irabiatuta. Ez dauka beste misteria hondirik. Hau da, kalabaza krema. Hau, jarri aldugu zerbaiten gainean, erago esaten duen, gero egiten baditugu honeko piltxoak horren gainean emate jartzea. Ez, hori da gurina, inbioten. Bale, oso ondo. Bai, hau kalabaza krema, hau kalabaza krema da oinarria, eta hau estatu batuetan eta saltzen daue olako latatan eta ontzixetan, ja prest, ze han asko erabiltzen dago azken aldian, gozogintzarako, kafiai botatzeko, eta, bueno, plater gozo pila batetan, eta, bueno, gaziren batetan bebai. Orduan, guk inbidoguna hontxe da, gurina. Eta hori esaten otzun, zala, bueno, sartzeko, ogixerra batzutan. Aldain, gozogintzarako berezixadan irabiagailu baten. Baina nik ingot, holan, eskura. Ez dakit, ondo emango jaten edo ez. Baina, hemen daukau, bakarrik, 3 osagai. Bai. Gurina, laukitxotan, holan, ze... Bai, hobeto desegiteko, urtzeko, ero, batzeko dana. Gero, jarriko tzau, koiaratxo bat, kalabaza krema, holan txikitsua, simplemente gozotasuna emoteko. Eta saporia. Eta koloria. Hau, ostela hitz eskolan gupila bat egiten genituen gurin ezberdinak, eta hain alditxizue, oliba beltzak birrindu eta gurinarekin nazu. Antxoak, belarrak, belar pila bat, hori da, baratxuriakin da persiakin oso goxua geratzen da baita. Eta hartu, eta gurin hori, gero, oskailuan sartu, nasketa hori, eta gero erabili, ogi gainean botatzeko, eta ogi txigortu bat egiteko labean sartuta, gurin horrekin da, emango dio, kriston, saporia. Eta gero, erabiliko dugu, han asko erabiltzen den, espaiz
pumpkin spice da beste espezien nahasketa bat. Vale. Hau bai erosi dut, bende bat, tarrotxo baten datorren pumpkin spice hau, baina hau etxeanen leike. Esposue inundik inora aurkitzen, honek eramaten dau normalean kanela, eramaten dau jengibria. Lauko irakada kanela, biko irakada jengibria. Eramaten dau ze geixau. Jamaikako piper beltza, iruko irakada. Intxaur muskatua, biko irakada. Eta hiltzeako irakada erdi bat. Hori da. Gero, markan arabera eta, bakoitzan arabera, gero, igual, azukre pixka bat jartzen dutzi batzuk, gero, ez dakit, anis, izar honei batzuk, izar txinatarra, anis txinatarra. Bagaitzak, nik honei gehitxukotzat, holan, koiatxo, txikitxo, bat terdi. Eta pumpkin, izatean, pumpkin da, kalabaza inglesez, zer da, berezia dalako kalabazarekin nahaztuta jateko? Bai, eurek asko jaten dauean, kalabaza, esan dut zutena, kalabaza herria holan krema inja, eta gero espezia honekin erabiltzen daue, kafia itxeko, tortitak eitzeko, tartak eitzeko. Gentia hor dabe gaina, bigarren esentzun dute, kalabaza kafiarekin, a ber, zer burua joaten ari zaigu. Nik ezakit Starbucks hau estatu batuetako kafe den da hau. Oso famatu badan, horrek uste dut jarri zauela modan, eta horrezkero asko jaten da, gero ingo, ikusiko zu. Taki ba, kafesnia ezin dugu hartu betiko kafesnia? Aldogu, baina, hau aukeran be, aldogu bakai hau abe plantxan jan, baina hemen txorienen, noixian behin itxugo lan errezeta batzuk, apur bat komplikatu hauak. Orduan, noixian behin zuek jan gurosuen moruan, eta gero noixian behin, holan, ez dakit, zehose desberdina iteko, ez da? Eta kalabazekin jarraituz, hau zuk Patrik ezen duen ezagutuko, nik gaina bere garaian oso famatu izan zen, nik uste hau estrenatu zenean 11-12 urteroen euskara, kalabaza tripontzia eta zeitzeiten ari gara, eta eman zitzaion garai hartan, nik oi hartzuna izan zuen, izan zen lehen euskal marrazki bizidunak izan ziren, ez? Nik ez dut ezagutzen. Ez, laro eta seikua izan zen, nik 12 urtero izango nituen, eta entzuna izan zen, ekusi genuen, eta hor kontatzen ziren, abenturak horre basajaunak eta gertzen ziren, da euskal mitologiako personaiak eta gertzen ziren, da, niko entzuna izan, eta gaur guztu, seguruenik interneten osartu eskero, kalabaza tripontzia jarri, eta egongo da, ez da, YouTubeen olako katen baten, ero. Bai, seguru badagoela, baina, hau izan zen, bidea irekiziena, gero hainbat eta hainbat, euskal marrazki bizidunei, ez? Nik erlazionatzen dut beti kalabaza edo kuia eta marrazki bizidunak, hau, ez dakizan, zenicientan hori kotxia. Kotxia zana, gero kalabaza bihurtzena arratoiak tiraka eta saldiak zirela. Bai, horrekin erlazionatzen dut beti kalabazia eta marrazki bizidunak. Baina ez dut ezagutzen kalabaza tripontzia. Eta hori, zuitzan txikitako, txikixetatik geixen gustatzen gatzuna? Txikisa zintzenian? Ez, nire bitu, ikusen marrazki bizidun nola utzi ninduen neiko markauta. Zete gogoratzen naiz. Bai. Zete gaina ikastolan ikusi genuen. Marrazki biziduna edo etzan ez. Baina umentzako pelikula bazan. Bazan, zen marrazki biziduna, baina umentzako. Eta historia amaigabea, historia interminablero izango dela, gaina orduan badarragoia gertzen zan, dan gainian egan eiken da. Oie eta zoroitzapenak, gero, marrazki bizidunak oso zineman ez egoen marrazki bizidunik, gure garaian, bakarrik pelikulak. Indiana Jonesenak era pila gustatzen zitzi daizkigun, ze pixka bazan gure umetako abenturak horrela ziren, ez? Beti, basoan ero mendian ibiltzen ginen gure pelikulak egiten, eta han oian batean galduta egongo gainen moduen matxeteak gen euskan, eta, eskinen Indiana Jones bezala ibiltzen matxeteak inan, Borneoko basoan sartuta, baina sasi artean Durangaldean sasitzan ibiltzen ginen gure matxeteakin, eta egiten genitxun gure abenturak, eta horrelako pelikulak dauzkat oraindik hiltzatuta, eta gehiago ikusi izan dituanean, egia da, efektu espezialak eta garai hartan guri iruditzen zitzaigula ziela, brutalak, ikusten genduen nola zan da, beneta asko da izango zen, eta gaur egun esatuzu, zer da, hau? Ze gaur egun teknologiak alde hortaz, hobera egin du eta benetan oso sinesgarria dela, baina, Neri asko gustatzen jaten La Bella y la Bestia. Bai. Txikitan pila bat aldiz ikusten hauen, ze neskia hasieran asko gustatzen jaten, ze asko irakurtzen zauen, eta zanolan,
oso bohemia da, niri ez dakit maite dudan hauen neska horrena, da asko gustatzen jaten, eta gero euskeraz basauen bat, deitzen zara kiriku txikia, zan olan, tribu baten bizi zan mutil bat, eta ez dakit zazien marrazki bizidunak bai. Eta hori pila bat ikusten hauen. Gu telebistan, gara dotakon ikusten genuen, dodo dubidon, hori jone bekusiko zuen, dotakon, eta Araletxan, eta gero bai Arturo Erregea, eta Marcin Gerzeta. Klasikoak. Marcin Gerzeta erdera zeon. Eta, bueno, guk ezautu, Patri, telebista altzatu behar zanean, da manduari hola, ez egon benean mandurik, eta amon behar zan, lehenengo katea, bigarren katea, eta ez da beste kateria bat zegoen, gero Euskal Telebistaz izanean, bueno, hori izan zan, sarren kontuak. Nik hemen askotan indu berba Doraemonen poltsikoan inguruan, ni Doraemoneko gara ikuenaz. Baitxo, ni Doraemon, nire semeak eta ikusten dute, eta ni Doraemon ez zaigu, moti hori beti agarrez da, beti protestan la letxe. Nobitako itxaua. Hoxoko itxaua. Beitxu, hemen zuk esatun duzu moduan, horrek kenela horraik edo. Bai, piriko platertxo bat denezu, bai, bueno, sin más, guran otzun ematia probatzeko. Erakustia gure nauen, hau da gure gurina, indoguna kalabaza kremakin eta spice punkin, spice honekin, eta, ze pentsatzen gatzu? Espeziatua, gozua? Bai, kanela nabaritzen da, kanelan puntua dauka, gozo krematxua, gozo puntua, kalabaza gehiagin nuke esango lan nabaritzen zaioni, bai, oso gozoa. Bai da, bakarrik puntu gozua emateko. Bai, ez, erra. Baina hau tarta batean bai, betegarri moduan, bizkotxo bat egiten badugu, eta betegarri moduan hau, azukre pixkat gehitzen diozu horri, eta nik uste zoragarri gozatu. Eta hau gero jarriko hau gure tortiten gainean, baina hau bai gozaltzeko tostada batein, eta normalien jendiek igual itxen dago gozaltzeko oliba oliuaz edo gurinaz. Guk aldotzau hau bota. Tostadatxo bat, hau gainetik, gatz apur bat, zabarrula. Oso ona. Hori da, orduan, hau alde batera botakau, eta ointxe ingo ditugu gure tortitak. Bale, hortarako zaiak. Berriz daukau hemen, gure Doraemonen poltsikotik, ataratzen dugun gopor hau, irabiagailu honekin. Orduan, hasteko ingo ditugu likiduak. Bale. Bai? Hemen daukau bai esnia eta bai esnegaia. Txak. Bai. Berdin, neurri berdinan, biak. Neurri berdinan, bisak, bai. Gero daukau, olixua eta ospina. Eta bestalde... Ospina tantatxo bat, bale. Apurtxo bat. Zapore altzatzeko. Eta gero bestalde, hemen nastuko ditugu, osagai lehorrak. Orduan daukau, irina, hau da olo irina, baina jarrike nahi duguna. Gari irina, ero nahi duguna. Hori da. Jarriko altxagarria bebai, eta gero, pumpkin spice, hau, ez da? Vale. Holako xe, pare bat. Gero hemen, lehen ahaztu jatezatia. Hau, joango zara apurtxo bat nazten? Zigor? Boi. Eta gero, honei, jarrikotzat arrautzak, eta gure kalabaza krema bebai, ze kalabaza tortitak die. Beitxu, hemen oingo honetan ingo tablan. Oso ondo, Patricia, oso ondo. Oso ondo, joan dan aventuria, baina... Beitxo, oine barrazki bizidunetaz daitze egiten egon garen honetan, legunian iziaten elkarrizketa bat. Bai. Irukidetik, irukidera Euskal Herriko familia ugarien elkartea, eta, nik lau seme alaba dauzkat, eta pixkat, nola hori, nola ustartzen duen, hiru seme alaba baino gehiago dauzkan familiak lanarekin, ero zure bizi, ez dakit, hobiekin, parkatu, bizi ez hobiekin, nola ustartu, famili ugari bat, ez? Eta gaur egun, hori, gertatzen ari dan gauza bat ala, gero eta jaiotze tasa Euskal Herrian berantza doala, ez dakit, segatik hori iguala galdera zuetzako izan, zure adineko jendea izan beharko zen, umeak ekartzen dituena, eta gaur egun ikusten da, emakumeak ja 40 urte baino gehiago dauzkatenean ari direla familia ekartzen,
horrek egartzen duen zailtasun guztiekin. Hori nire lagun batean juntzan eta medikoak esan zion, berreta bi urte dauzkazu. Eta, bueno, garai batean berreta bi urtekin emakumeek ja ezin zuten umerik izan ere, ez da. Eta adin hortarako ja 20 urteko umeak izate zituzten, ze azkenean, bueno, hor adin badago, noiz umeak izateko korputza prest dagoen, da hortik aurrera, zaila badala. Asko aldatu dela bizitza, da azkenean egoera ekonomikoa ez da berdina, zegoen emakumeok unibertsitatera goioz, da lanian aritzen gara, eta beraz ez gauz etxian ama izeteko bakarrik, eta horrek atzeratzen dago ez, gure adina, ze azkenean irten bizara mundu laboral batera, eta horrek atzeratu itxen dau. Bai, hori atzeratu, baina gauza da, gelditu egin dauela. Osa, atzeratzean nik hori ulertzen duzu esaten duzuna, ez? Normala da modua, ikasketa, gero lana eta gero nahi duzu, ez? Behar duzu etxe bat izatea gutxi gora bera, eta hori bekero eta zaila dago, dauden presioan, baina gero ja, ala ere, jente asko, erabaik eitzen du, bikote askorekin hitz egiten duzu, eta ez dute seme alaberik izan, nahi? Eta, bueno, ni batek esaten zela, izan zuten, umea izan dugu eta bizitza aldatu zaigu. Hombre, bizitza aldatzen da, umea izaten duzunean, aldatzen da, bueno, nik beti ikusten izkiot alde positiboak eta eman digutena, seme alabek, azkenean, hori, emazaten da moden, batzutan asarreak eta izaten ditugu, baina hori ere, bizitzako beste atal bada, ez? Gazteak umeak izan gara, gero nerabeak, gero gazteak, eta gero, niretzako beste atal bada, familia izatearena, eta horrek ekartzen duen guztiarekin, ez? Buruko minak eta asko satisfazioa. Nik uste dut, umiak gure bosu aukitzia, ez da, umiak gustatzen gatzu da, nire amak beti esaten da, gustau bihatzu umiak txiki dienean, gustau bihatzu nerabiak, gustau bihatzu helduak, eta gustau bihatzu zarra dienean, ez da bakarrik, umetasuna azkar joaten da, berez, nik uste dut familixan kontzeptu badala, eta askotan, ez dakit, helburuak aldatu die, zelen nik uste dut aukera etzauela, besta, eta bizitza zala bakarrik, bakarrik ez, baina bizitza zoian zuzenduta, ez da, ezkenean zoian eskondu, lan, umiak izan, eta hori izan danon bizitza, eta danak joaten zein bide berdinetik. Eta gaur egun daukotzu aukera asko ezbe gehiago, eta joan zaike bide ezberdinetatik, eta nik uste dut jendeak askatasun hori daukala gointxe, eta aukeratzen dau, igual, beste bide batetik jarraitzea da umiak izaukitzea. Da nik uste dut, hori errespetagarrixa da. Bai. Baina umiak egukitzea, mesedez? Altzatu inbarrala. Gure jubilazioak ordaintzeko edo batez ez dakit. Karo, jubilazioa, gertu esan behar nuen, baina martxa hortan nik ez dakit gertu daukadan. 75 urtekin lanian ikusten naiz. Animo zuek, zuen buruko minenerako. Ni baino apurtxo bat sartxu, baina jubilazioarako ondekan geratzen jatzu ez, igor? Niri, horregatik, jubilazioarako, niri beste 20 urtero, legunean hori, bizitza laborala ero hartu nuen, eta behiratu nuen, izango gara gu txorienen 20 urte barro, hemen jubilauta hola. Mai hau jetxin beharko dute, tamainoako, prestatu da txorien hortako, guk hemen iskia dauzkau, baina jarri ziguten olako altzagailu bat, hori da, ikusi zutenean mendia nola ibiltzen naizen esan zuten. Hau egunen batean nolako gurpildu aurki batean etorriko da eta jarriko diogu horrelako bat, baina lasai, prestatuta gaudela eta egon behar bada beste 20 urtean hemen gerra ematen, hemen egongo gara. Errezetak badauzkago bintzat, beste 20 urterako. Bai, hemen dauka gure sartagia prest, jarri dugu apurtxo bat bero, iguk otzau apurtxo bat, eta hemen gure orea, ikusten dozu ezelako testuria daukan, azkenean hemen hartu dugu koiaratxo batekin sartakilean olixua jarri eta bero dauenean tortitakein alde batetik, minutu bat alde bakoitzetik, gutxi gora bera. Eta hauek izango ziren, gozaltzeko eta jaten dien horreko opiltxo hori bezalakoak, ez? Gozaltzeko, merixendatzeko, bueno. Hau da, Homer Simpson mekeiten dituen olako torre bat zeikua eta gero botatzen dio horre gozagarria eta... Nik los Simpson askotan ikusi, baina ez dakit Homer agertzen da olako gauzatan. Hombre, honenak hain osasuntxuak ez, segur. Hola, txap. Ero gurina, ero koike bat alegia. Hori da. Eta ointxe, ingoitxu gure tortitek apurtxo bat zabalduko. Eta gure tortik minutu bat alde bakoitzetik. Oduan holan, joango apurtxo bat zabaltzen.
Eta hojan aldugu, Patrik esan dago, saltzeko, askaltzeko, ero zeratik ez afaltzeko, bai. Bai, afaltzeko, ez dakit. Honek, guk gozuak inditxugulako, baina bestela be jendiak, egoten da itzen ditxula espinakekin, eta osagai desberdin, gazi desberdin askokin, eta gero, purtxo bat, ez dakit, urdai azpikua, gazta, eta tomatia, adibidez, itxitxe dituzte, da horrek krepak jarte dituzte. Guk gaurko honetan, engo ditugu gozuak, ze, gure kalabaza edo kuia tortitak die, beraz, egin dugun masia, gero astigar jarabiez aldugu bota, hau, sirope de arce deitzen da, eta oso gozua dau. Ni ez dakit dauka ketu punto bat, ez? Guk etxean ez daukagolako, eta egin izan ditugunean, egia da inoiz olako opiltxoak egin izan ditugula, eta estia botatzen diogu, bihurri moduan jartzen garenean batzutan olako txokolate eta kakao krema erdian jarrita ere zoragarri geratzen da, ero txokolate pixkat gainetik urtuta botata ere bai. Orduan, aukerak pila bat, etxean daukasuena, ero zuen guztuen arabera, Ez ibiloin erotzen hemen astigar siropea erosten, ero... Lagunduko ez da zuen nahi buelta ematen, zigor? Nauzi, lehenko askatu ingo du. Bai, holan zuri aldotzu bota bronka txautata baten bada. Bitu, oine, krepak aipatu dituzula, krepak inbarritu baten. Bale. Gaina klasikoa dingo, zahar krepak. Hori guk, hostelitza ikasi genuenean, tipikoa zan, eta gero ite genioen saltza bat, olako patxar, naranja patxar batekin ero, gurin pixkatekin, errez-erreza, eta ikusiko zuen, ze hona. Hori, gu honek egiten jungo gara batzuk. Bai. Venga, mendia. Bueno, ez die Homer Simpsonenak, baina ez da txarto. Etxian indakoa dira. Bai, artisauak. Artisauak, hori da, Eta horrek saldo iten du. Horrek saldo iten du. Beitu ze pasagakun lehen gurinaken. Betxo, padre, hori egia da, juten zara iparraldera, ero edozin lekutara, eta amatxiren arrozesnea. Amatxiren euskal tarta. Ero hemen juten zara, eta etxeko amonaren ez dakizer. Eta izen hori jarrita... Askoz begeixo saltzen dozu. Eta 2 euro garestio. Eta honekin berdina... Marketing trukona. Beraz, hau idea, txorieneko amaman tortillak. Hori da. Bueno, tortitak. Eta doazenak gero, zerekin, gurina gainen jarra berizu. Utzi pixka bat, zenik asmoan euken gurina horrekin gero inbarritut galleta batzuk. Iria zabal gazta galleta batzuk. Ez direla izango gozoak, izango dira gaziak. Eta nik uste dut, honen ikutu gozoarekin ondo geratuko dela, eta zerbait berezia atara zaigula errezeta honetan. Beitu, bajarriko gu. Holan, gurin apurtxo bat, gainetik. Apurtxo bat, Apurtxo bat, ze tortita dorria dauko, eta asko dauz, orduan danontzako geratu bida. Eta, gero... Holan, hau aldugu jarri estixa... Nileko harri bat esate zen moden, gurroten platerra, arreza. Hau da, astigar jarabea. Beraz, hemen dauzkagu gure kuia tortitak, txorieneko kuia tortitak, kuia gurinarekin eta astigar jarabearekin. Bai, oso ondo, venga, oen jatera. Venga. Hau zer rimar da, danetik olan pixka teldu eta zasta. Hori da. Eta aurratu dizu moduan, orain, errezeta hau, ez da errezeta deitu alzaio. Idia zabal gaietak ingo ditu. Errezak 2.0. Hortarako zeingo dugu, idia zabal gazta. Birrindu lehengo, eta ero nahaziko dugu. Irinarekin, gurinarekin, gatzarekin, piperbeltzarekin, birrindu, ore bat lortu, luzatu ore hori, eta labean, 8 minutuz, 180 gradutara egin. Kanporatara, eta jan. Garrantzitsuena, jatia. Azkenien da lagungarri moruan, hemen kalitatezko produktuak erabiltze ditugu, beraz... Lehengo gurina hemen daukat, hau erabiliko dugu, igurtzteko pixka bat, eta, idia zabal gazta, horrelako gazta ondu bat edo zein erabili aldozue. Eta aurreratu dizuguna, ez dira gaietak oso batzuk izango, Azukrerik ez dugu erabiliko, gatz pixka botako diogu, kontuz gatzarekin, zebakizu idia zabala bera badaukala indarra, irina eta gehitu behar diegon ez da gurina, pixkat ondo etorriko zaio. Eta horrelako robot batean sartu, horrelako robotik ez badaukazue, inaldu zuena da,
birrindu betiko birringailua horietako batean, erosi baita gazta birrindu asaltzen dutena, eta ero gurinarekin eta irinarekin. Pentsatzen esan bizela, eta espadaukotzu hau, erosi, eta jazta. Baita ere, noski, erosi. Bai. Olako gailu bat, ondo etortzen delako etxian. Bai, eta azkenean denbora aurrezten dau, eta oso ondo dabil. Guke, sukaldaria gara, baina etxian olako tramanko guluak eta izaten ditugu, eta azkenean, segun zerri marruzun, aurrera dizute denbora pila bat. Bai. Hemen, hasiera ningo da, hola, dana birrindu, eta gero, hasieran, oin botako digu hemen, gurina, 100 gramo gurina, 100 gramo irina, eta hau hasieran lur lehorba bezala geratuko da, baina ikusiko zuen pixkanaka trinkotzen jungo dala, eta bola bat egiten jungo dala. Orduan, atarako dugu, pixka landuko dugu, eta labeko papera behar dugu, bai ero bai, hemen, bestela gero irina botatzen jun behar gara luzatzeko, oberena, bi paperen artean sartu, arrabolarekin luzatu, eta listo. Bakitzu, lehengune irakurri nagoen, Idiazabal gazta ekoizteko, Idiazabal gazta bat, borobiltxu bat ekoizteko, bihar dira 7 litro esne, artixan esne. Orduan, pentsau zenbat litro esne biadien, bakarrik supermerkatu bat hornitzeko. Ez? Osea, pila bat. Horre, bueno, egia esan, Euskal Artzaiak eta lan bikaina egiten ari dira, gazta zoragarria dauzkago. Bai. Hor beti esaten da, Frantzian gaztetan da, artista dira, Euskal Herrian ez dauko inungo inbidirik. Eta gaur egun, lehune aipatu genduna, Euskal Artzaia ja ez bakarrik Idiazabala, ondo dagoela. Hainbat eta hainbat gaztekin animatzen ari dira, hor labelduna badauzkagu, Euskal labeldunak bere gazta badauzkagu. Gazta urdina, eta freskua bai dauzkate, eta... Uste, ni ja, gusto guztietarako gaztak dauzkagula. Baina, mundu mailan bebai oso esaguna da, ez? Mila berratzen da 92an irabazi zauen... World Cheese egiten dira honek txapelketa. Bai, horrek azken urtiotan da irabazi dituzte askotan. Beraz, ez bakarrik etxian, ezaguna da bebai, etxetik kanpo da jo. Politxa da. Eta hori, eta, 92. urtean irabazi zauen izan zen, Europako gastronomian ondare sarixa. Beraz, eta 95. bebai, Parmako Europako ardi gazta onenan sarixa emozotzien. Beraz, bai, Idiazabala da onna. Aipatzen dugula, hori ez, gaztak eta hori. Bai. Frantzian egon ginenean, han behiak dauzkate Alpetan, ez? Alpetan izan ginen, eta behia dauzkate mendian larrean jaten, ez? Eta bakizu zen nola egiten duten esne hori, esnea batzeko behia horiena, egunero 2 aldiz batzen dute esnea, dauzkate... Musika jarri. Ez. Mendian daude, mendian, Alpetan, mendian. Traktore batekin, remolke bat eramaten dute, eta remolke hortan, behia ja ikasi dute, sartzen dira atzekaldetik, han daude, behia jeisteko, o behiak batzeko, esnea batzeko, sistema elektronikoak jarri, behiari esneatara eta beste atetik ataratzen da behia. Holan banaka danak etortzen dira remolke hortara, gero zisternetara pasatzen dute, zisterna handi batzuetara esne hori, eta beste traktore batean jetxe egiten dute herrira. Egunero 2 aldiz, eta ez dituzte behia menditik, mendian daude egun guztia larrean jaten, eta han usten da eta badakite behiak egunean 2 alditan, da behiakan agertzen dira, ze pentsu ematen dietean, agertzen dira traktorian, zisterna katxarro remolke handi horrekin, eta alde batetik sartu, behia jetxe, beste aldetik ateratzen dira, eta venga. Jau, itxuta dauz eta... Nik sistema ikusi noen ez, artista die, benetan, eta, hori pentsatu inbarra, eta suposatzen dut, behi asko behar dituzula, eta hori ekonomikoki rentabiliatatzeko, ez? Loko tramakulo baten merki ez da izango. Ez dakit nola izango dan. Zuk, adibidez, gaztaz aparte, da Idiazabal gaztaz aparte, zein da, holan, Euskolabe produktua erabiltzen duzuna geixen? Ez, Euskolaberen barruan, ez dakit da, zen, 19 edo 17 produktu, da horrein barruan zein erabiltzen duzulan gehien? Udan, tomatea, piperrak eta egaluzea. Bai. Eta gero, ez dakit, urtean zehar, zein esango nuke nik? Esango nik? Zure zein? Gatza. Ontsa dugu Euskal Gatza dela, Añanako
Añanako gatza, eta azkenean zer erabiltzen duzu egunero, olixo eta gatza. Bai. Eta gatza Eusko Labeleko badaukagu, eta oso goxua da. Bai, baina hor badute, hainbaten nahi dut esan, eta hainbat osai, gaztak ere badauzkagu, esnea, bai, euskal ogia, horre gaina Durangaldean badauzkagu okinak euskal ogia egiten ari direnak. Bai, dala, bai, Eusko Labelen zigiluan barne dauen ogi mota bat, eta, bai. Eta ogixak jaten hasi garela, azkenean, jendia ja utzi ditu barra erdi egositako horiek isostuta saltzen dituztenak eta gero labean berotu bat eman besterik ez duten egin behar, eta, bueno, ja, jente hasi da, ogi hona jaten. Bueno, ikusten duzu, holan, hau nahi izan eskero hobeto lantzeko, nik hemen momentuan indut, baina hoberena bola hori inda gero, oskailuan sartu, ordu erditxo bat gutxienez ordu bat utzi, gogortu ingo zitzaigun, ze azkenean gurina auka, eta gero lusatzeko garaian eta erresagoa, baina, bueno, ikusten duzu, bi paperen artean, ondo egiten da. Eta hemen, einalda bi eratara. Nahi izan eskero hau labean sartu, horrela, bere hortan, eta gutxi gora bera behar ditunek, hoxe, esan dako, 8 minutu, eta gero atera eta beroan moldearekin moztu, Bai? Ero bestela moztu hemen orain, eta gero iskinak kendu, baina hori egon behar da gogorraua. Ze hau bai dala gurin asko daukanez asko zabaltzen da. Eta gero gaztak ere badauka bere koipea. Orduan asko zabaltzen da eta tarte utzi behar da. Orduan ingo duguna hoberena da hartu, olako erretillo batean jarri, eta kontutan izan gero beroa dagoela moztu behar duela, bestela apurtu iten die. Eta sartuko du, eta tamaina ezberdinakoak ingo ditugu. Orduan hau doa, labera, 8 minutu, 180 gradutara, eta 160, 180, eta erotorriko gara, mozten, eta gurin horrekin, dastatzen. Hemen dauzkagu, titau. Ez, benetako labean daude, hauek lehenago ditugu, baina asmoa dagoen bio kontu kontariari garen bitartean, labeak ingo du pi, atera eta momentu batean moztzea. Horra, esaten dana, zuzenean. Ikusteko txorienen inungo sekreturik ez daula, baina bitartean denbora iteko jano ditugu. Bai, ez, bitartean joango gajaten. Nik nahi dut, holan, bakarrik probatzia. Nengo hori, aber gaztan zaporia edo diozu. Bai, badauka gaztan zaporia. Bai ez. Eta potentia, Hau esken nime bai, barazki krema batentzako, edo olako pintxoren batendako bai, oso ondo geratuko zen, ze azkenen gazixa da. Orduan, gozorako be, aldozu erabili eta gazirako. Ni baduza pentsatu nuen hau eitia seri, aipatu zenuen, zure amaren menestra. Menestra horri apurtuta gaieta pixkat gainetik, gazta zemoz. Ezken nik gazta dana jatzen dut, berez? Bai, ondo pentsatzeko. Eta karpatxioa, hemen aragi karpatxioi, bada ohikoa jartzea normalean hartzen duzu gazta bat, eta holan, parmesano gazta. Atal txikitsuak erolan esaten dena, laskak ero deitzen dizke, atal txikiak, ez? Bai. Horrelako gaieta, pixkapuz apurtuta gainetik, aukera bada. Eta azkenean, Idiazabal gaztak edo gure baserriko produktuek munduai eman dotzie bira, baina lelena izan zen Euskaldun bai? Bai, gure Elkano. Angel, Iribar esan izan. Elkano, Magallanesekin. Bai. Zemat, 2 urte hon ziren, ez? Ez dakit zenbat denbora 2 urte behar izan zituzten, 2 urte baino gehiago, munduari bira emateko, uste dut 3 itxasontzi atea ziela, bat bakarrik iritsi, hainbat eta hainbat komeri pasazik justela. Baina garai hartan, Patri, zer zan, pentsa zer izan behar zen munduari buelta ematea. Horregatxik, bakarrik bat etorri zalako, etorri zen da lehenengo gauza, esaten omen daue, hemendik esan daue poesia bakarri dala, tabernara joen da garagardo bat, edo ardo bat, eran biherrien joen ziela, Elixara zuzenien, olako gaieta sagrau bat jatera, eta Ama Birjinai errezua botatzera, ze eskenean bizirik heldu ziren hainbeste gaitz ondoren. Eta inizerrin zuten, baina meritua bai gaur egun, edozein, itxasgizonekin hitz egiten dituzu, eta ez gaur egun dauzkun teknologia guztiekin GPS-a direla, itxasontzi bereziak eta munduari badaude, jente oraindik animatzen dela munduari buelta ematen, ez? Eta beraiek esate dute, ze zailtasun ekartzen ditun horrek gaur egun oraindik. Pentsa duela horren beste urte, duela 600 urte, zer izan behar zan, eta zer jango zaueran. Hartuta izarrakin,
Ba horre, bueno, badago, albaolara juten bazara, han badago zerrenda bat, Bai? erosketena, ze janari erosten zuten, eta, bueno, tartean dana bakigu sagardoa zegoela, gero gaietak hasiak, bizkotxoa deitzen zietena beraiek, arrai eta aragi lehorra. Batzutan, bueno, elkanok eta honik kontrasabiena, eurek, agertzen dana, da arratoiak eta dana jaten zituztela, ze ba, aukizaren momentu gaitz, ba, ez oso on batzuk, eta Pazifikoan zabizenetik ba, bidaiatzen, ban, da egura disa oso txarra zan, da ezin zauen ba, lurrian geratu, eta ba, itxasontzi izan zauen ba, animali bakarra jan behar izan zauen. Txarra zan, egongo, Nik uste hau gaur egun ez hau daukagulako. hobeto egongo dala. A ber, Patri, lehenengo pertsona untzi bat jan zuena, ba, berdina izango zen, ez? Gozea izango zuen, ze? Bueno, ez dakit nik, Untzi bat egun, holako belarria hundiekin da izango zuen, hori janin behar da. Ba, janingo zuen, eta hori zenbat milaka janarekin, ez? Bai. Lehenengoa dastatu zuena, ba, ez da, karrakela bat, ero, ez? Eta txoin botakotzut. Geixa, hau. Barraskilloak ere jaten ditugu, ez? Gaina, barraskilloak bakizu dela, kultura guztietan jaten den jaki bat dela. Ah, bai. Barraskilloak, bai. Baina gixa. Hau, Abisaten dabil. hau. Entzun. Geldituko naz ni honekin. Entzuten da estaion. Vale. Entzuten da, zu, Juan. Hau da, gazta usaina botatzen dauena honek. Bueno, ba, ikusten duzue, hau orain gogorra da, biguna dagoela, beruan, biguna dago. Orduan, hartzen duzue olako, eta moztu holan, eta gero ondo askatzen di, gero ostutzen danien, hartu, eta kraskatzen jungoa iskinak, eta listo. Ba, gu hemen geratzen gara, gaietak mosten, eta bi xergatoz beste bi erreztekin. Agur!